Bai, nik egia esan hauteskundeak ja bertan dauzkagu eta norberak ere erabiliko du zein botoa eman. Guk gure hautagaitza martxan jartzen dugu eta planteatzen dugu helburu jakin batekin da Gipuzkoan orain arteko dinamika politiko aldatu beharra daukagula. Aldatu beharra daukagu ikusten dugulako liskarra, enfrentamentua, jendearekin asarrea eta uste dugu ezkerra abertzaleak eta bilduk arlo horretan paper oso kaskarra jokatu dutela azkeneko urte hauetan. Guk uste dugu giro politiko aldatu beharra daukagula, jendearekin gehiago egon behar dugula, jendeari entzun egin behar zaiola, jendeari azkenean bakaso egin behar zaiola eta jendearekin elkarlana bultzatu beharra daukagula eta hori da gure eredua. Ez? Mantentzea gure herri zen hori, gure herriarekin daukagun konpromiso hori, baina politika publikoetan aldaketa ekarri beharra daukagula, kultura politiko diferente batekin. Hortarako autokritikak egiten ditugu, egin behar den guztia, baina garbi daukagu aldaketa ezinbesteko dela Gipuzkoan.